Beti bizi izan ziren Belgikan, ba, begia edo begira da hemen izan da, Euskadien izan da, ba, beti bueltatzeko hori aurrekin eta alizan zutenean, bueltatu ziren eta duela 36 urte hemen bizi izan dira. Esaten honen bezala, historia honek ba, gure nire arreba eta nire lengusuen belaunaldia asko markatu du eta zer ikusi handia izan du nire trajektoria profesionalarekin, zaitik beti ibili naiz gizarte erakundetan eta batez ere zehar Euskadiren misioarekin konprometituta eta bueno, alizan duan guztia eginez. Asiloa eskatu duen pertsona batek beti dauka begirada bere herrian, ez da berak eskatu duelako edo berak nahi izan duelako mugitzen, baizik eta behartuta ikusten duelako bere burua. Eta lehen esaten genuen bezala, ba, asilo eskubidea da jende askok daukan azkeneko aukera nonbaiten bizi ahal izateko. Oso eskubide ikustezina da, oso inbizibilizatua dago eta oso tratamendu txarra jasotzen du Estatu Espainiarraren kasu.